Legeak bermatu nahi duena da babes eremu bat 0-6 urte bitartean. Babes eremu hortan jolasa eta aktibitate ludikoa da bermatu nahi duena. Neri hor gustatzen zaidan metafora da garaian garaikua. Adin etapa bakoitzak, adin evolutibo bakoitzak jarduera fisiko mota bat behar dau. Zoritxarrez, ari gara kirola eta jokoa jolasaren aurretik ipintzen. Legearen proposamena zehatza da. Jolasa, jokoa eta gero kirola. Hasten baldin bagara kirol edukiak dana jaten, lortzen dugun gauza bakarra da kirolaz aparteko jarduerak ez egitea. Karo, jarduera fisikoaren sustapenean kirola antolatua egunean 2 ordu 3 izango dira. Asko jota 3 ordu, pentsa, 3 ordu kirol. Baina gainontzeko jarduera incidentalak, joan etorria, lanean aktibo izatea, horiek ez baitu guaintzat hartzen, ez dugu lekua lortuko. 0-6 eta 6-12 urte bitartean jolastu. Utzi diezaiogun umiei jolasten. Utzi diezaizkigun espazioak eta ez diezaiogun dena antolatuta eman.